ore bat da, hemen egotea, ongi etorri hau egitea, eta egia esateko getxo itsasoarekin lotuta den herri bat da. Eta bertan, gizon eta emakume itsas gizonak, itsas emakumeak baditugu. Eta bertan gure garapen ekonomikoa ere hortan datza. Eta zentzu horretan guretzako oso garrantzitsua da horrelako ekitaldi batean parte hartzea. Beraz, benetan zorionak nahi dizkizuet eman, bai Elkano Fundazioari eta baita Albaolari egiten duzuten lanaregatik, hemen badakigu zer dan arraunean ibiltzea, eta hemengo arraunetako traineru batek 200 kilo pixatzen baldin baditu, honek 17.000, beraz, hori Euskal Herri guztitik eramatea, kostalde guztitik, benetan merito itzela. Así que benetan zorionak. Eskerrik asko etortzeagatik. Eta laster arte. Gure helburua da, esan duzun bezala, Elkanoren izen ona goratzea. Hori guretzako oso importantea da, seguri dagokigu gure euskaldunak, bere izan zan bezala. Eta zein dagokio ez? Gure historia eta gure personai ospetsu horiek ezagutzera matea, ez baldin badagokigu guri, ez da? Haizeak pixka lagundu du, azken tramo hontan, poparian sartu gera, eta hola nabigatzea komeni da, ez da? Poparian, bizitzan ebai, haizea lagun, eta kontrolatu gera, herriak lagun ditugula, getxo bezala, eskerrik asko getxo, Amaia, eta hasi besterik ez dugu egin.